Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. Kaixo, Egunon, zer moduz? ongi gitazu, zara? Ondo, justo kafea prestatuta dago. Oi, pues bai. Aurrera. Gustora hartuko dut. Egunon, zara? Egunon. Zemuz? Ondo, zezu? Ongi? Hemen kafitxo hartzen zurekin, zure sukaldean. Nire gurasoen sokaldean. Bueno, Oraindik nago haien etxean. Non dago, de hecho? Antsoainen. Hori da. Antsoainen bizi naiz. Hemendik ikusten da ezkaba. Bai, hori da. Tori gara gozatzera zurekin, baina esan diguzu lehenbizia egontzarena gimnasioan. Nolatan da hori? Bueno, eske nahiago dut kirola goizetan egitea, eta nire aste honean egiten dut asteartean eta ostegunetan 8tik 9. Hasi naiz lagun batekin, orain saiatzen ari dela ea bakarrik egin alduen, autonomo bezala entrenamenduak eta hola, eta komentatu zidan, eta esan, pues, deguna. Leheni egon gara komentatzen nola bakoitzak duen bere kirola, ez? Zuk egiten dituzu aktibitate horiek, nik esan dizun egiten duela spinning, eta zuk esan diaz, eske, spinning... Eske niretzat da gogorregia. Eske ez zait gustatzen, ez da nire movida, ez dakit. Ja, baina hemen hori espero zeren nik lotzen zaitut asko musikarekin, eta musika oso presentea dago kirol horretan. Bai, baina adibidez, orain nago neska batekin jartzen duela musika lasaia, eta nire movida denez musika oso azkarra edo mugituta denbora guztiarekin egotea, behar dudala beste kontraste bat, zeren ja indarra egiten ari naiz momentuan. Orduan musika nahiago dut, justo lasaiago joatea, nik ere lasaiago egiteko gauzak. Bestela da, como, gehiagi, sobreestimulada. Pues justo musikazari garenez, nahi nizun galdetu, ez dakit oroitzapen bat duzun, noiz, ez dakit entzun zenun lehenbiziko kantua edo noiz izan zenun, sumatu zenun zaletasun hori, musikarena? Ez dut gogoratzen, baina egia da nire izena jarri zidatela abesti batengatik. Zein? Ez dakit tituloa, baina uste dut esaten zuela Sara, Oduze Sara. Eta justo bizitzan gero aldatu nuen nire abizena artistikoa egiteko Sara Gozuarekin. Orduan, horrela izan da. Zer hona hori? Bai, baina ez dut gogoratzen nire lehenengo. Bueno, agian, izan alda hemen Antsoaingo jaietan, asteazken guztietan, egiten ziren playback konkurtsoa, eta zen, zuk aukeratzen zenuen abesti bat, eta gero, montabas la koreografia. Dago bat, egin genuela Michael Jackson, The Thrillerena, uste du? Bai. Eta bestea de Shakira. Zein? Uste dut baietz. Eta hau ja, tontakeria moduan, baina justo ja azkeneko urtean nik esan nuen ez daukat gogorik eta galdu zuten urte hortan. Begira. Bale, igual ez duzu horretzen lehenbizikoa beste, baina bai, kontatzen aldi guzu pixka bat, noiz hasi zinen zure kabuz, zure aldetik musika pilatzen, musika ez dakit aldatzen, musika distortsionatzen, ez? Bueno, nik hasi nintzen musika gordetzen.
gogoratzen dut bai negoela asko kaskoekin eta hori nire munduan egoteko jartzen dituen eta ez dakit nola esan nuen, bale, gordeko ditut gustatzen zaizkidan abestiak lista batean, ez dakit zer egingo dudan honekin, baino gordeko ditut. Eta gero egin dituen, pare bat lista gehiago, adibidez esaten nuen, hau dakidanean produzitzen, baino ez neukan, helbururik edo... Ez, bakarrik egiten nuen, ez? Eta justo, llegatu zen momentua, non pandemian pasazidan Kilikifreskok LFL jake hau. Eta orduan esan nuen, ez daukat zer gehiago egiteko, orduan ikusi nituen YouTubeen dagoen Allbite izeneko bideo guztiak, Allbite da nire mentor absoluto del FL. FL da programa bat non egin duzun musika digital moduan, eta ikusi nituen bideo guztiak, eta egin nituen apuntak, eta no sé cuantos, eta hasi nintzen gehiago saiatzen horrekin, nire kabuz. Eta bestea zen bakarrik DJ-a. Egia da hasi nintzela lehen DJ-a izaten, zen gordetzen dituen abestiak, eta ja gero beste lagun batekin erakutsi zidan begira egin alduzu honekin, eta justo nire lehengusua zeukan mahai txiki bat, eta gu gimnasian egin behar genuen koreografia bat akrosport moduan, eta nahastu behar genituen 3 abesti, eta nik esan nuen, nire lehengusua dauka mahai bat, saiatuko naiz, eta horrela hasi nintzen. Saiatu nahi dut, gordetzen abestiak, gero lagun batek pasatzen dinuzeke, eta gaur egun. Hasi zinenean, gordetzen abestiak, ez zenun pandemia baino lehen, oroitzen zara ze musika mota edo musika motak entzuten zenun. Denetarik edo oroitzen zara genero zehatz batzutaz? Urbanoa, nik gordetzen dituen abesti asko rap, hip-hop, baita ere dantzatzeko abestiak, baita ere elektronika abestiak, genero baietan mugitzen nintzen. Eta esango zenuke gaur egun estiloa aldatu dela, zuk gustuko duzun estiloa edo estiloak aldatu direla? Ampliatu dira bakarrik. Bai? Bai, baina gustatzen zaizkit oraindik genero horiek. Eta noiz hasi zinen, demagun hau izango balitz zure sarbidea mundu hortan, noiz hasi zinen profesionalki aritzen, DJ bezala? Chill Mafiakoekin. Bai. Ni gogoratzen dut, egin nuela pintxada bat nire lagun batekin, senyorarekin, en el Cabas, nire lehenengo kontzertua egin nuen berarekin, elkarrekin. Gainera bera izan zen utzi zidan mai profesionala, lehenengo pertsona utzi zidana mai profesional bat, ez? Eta esan zidan, egiten dugu kontzertu bat, bale. Eta gutxira, nintzen Beñat Rodrigoren laguna, orduan esan zidan, erakutsi nahi dizut hau, zakitzer, eta erakutsi zidaten haien lehenengo albuma, jaztegoela abesti guztiak eginda, baina ez zekiten nola atera. Eta nola nik ikasi nuen administrazioa eta nintzen super friki dela musika, eta negoen hor, gainera zen la epoka de Kesi Zetangana, John Beef, Ibat Gial, hitz egiten dute de la industria musical, orduan gu ginen frikis de Twitter, de comentar todo, orduan esan, Beñat ikusita niri gustatzen zitzai dela movida, esan zidan elkartzeko, eta gero hortik esan zidan, etorri gurekin, gainera nola gustatzen zaizu DJ-a izaten ezakize, etorri, eta hortik dena badakizue. Bai. Eta horrela izan zen musikan hobegotea. Ederki, begira, nik bukatu kafea zakitzu? Bai, justo pizkat eta listo. Ederki, lasai, presari gabe, eta orain igual jongo garaia prestatzera pixka bat. Venga, vale. Venga. Aste pare bat pasata herritik aldatu behar, guztiak atzerrian, bidaia doanik ez da non zaude mendian, guztiak atzerrian, nire hau eta lagunen belarriak, guztiak atzerrian. Bueno, Zara, hemen gaude zure logela, txiktako logelan. Bai.
baina alere hemen daukazu material guztia lanerako. Karo, nire galdera zen, gaur egun, zein da zure ogibidea? Ni naiz kulturko datzailea, gaur egun. Beraz laguntzen diet hainbat proiektuei haien ideiak ateratzen eta laguntza behar dutenean ni nago. Baina bitartean ere pentsatzen dut, astean zehar, hemen ere egoten zara, orduak ematen, pentsatzen eta prestatzen. Bai, edo bestela nire lagunekin, edo beste musikarekin egiten aldudanean. Azkenean naiz autonoma, orduan organizatzen nahi dudan moduan. Kontaidazu pixka bat, nik ezin dut gauzatu, imaginatu, nola izaten den prozesu artistiko hori. Nola pizten zaizu inspirazioa, nola joaten zara musika batzuk beste diskoekin txertatzen, nola doa? Nik egiten dut asko intuizioz. Eta gero urteekin ikasi dut beste formula batzuk egiteko, baina egiten dut dena intuizioz. Zuk montatzen duzunean set bat, prestatzen duzunean performance bat, ez? Lehen esan dugu, dela performance eta paripe biagozen bidez. Badokazu metodologiaren bat, pentsatzuz hasieran hasiko naiz ritmo honekin. Gero nahi dut igotzea, gero nahi dut nola doa prestakuntza hori. Kontuan hartzen dut ordua, ze ordutan jotzen dudan. Irekitzen badut, saiatzen naiz suabeago hasten, baina gero eta gehiago azkarrago jaten, edo beste motatako ritmoak sartzen. Eta gero norarekin noa, ja daukagu ideia bat, orduan egiten dugu ideia hori eta listo. Eta beste DJ-ekin ere pintxatu izan duzu inoiz? Bai, egiten da asko adibidez festetan B2B ditzen dena. B2B. Bai, badakizu zer den? Pentsatu batel bat edo bai, berera jarriko izut bideo bat ikusteko. Bai, batel bat bezala. Eta formatu hau asko gustatzen zait daudelako aurrez aurre. Guk ez daukagu justo larun bat hontan hau egiteko posibilitatea, orduan jartzen gara, hemen maila badago, bakoitza sartzen du bere USB-a eta jartzen gara elkarrekin. Baina hau da kriston festa, osaik. Bai. Eta formatu horietan ere nahazten dira, ez dakit generoak edo, bueno, normalki bazoazte, di batzuk genero berean aritzen zarenak. Bai, normalean saiatzen da horrela egiten. Baina egia da, hasi nintzenean uste nuen bakarrik DJak izan altzirela musika elektronikoa. Baina nik nahi nuen nahastu gauza asko, orduan hasi nintzen nire mobidarekin, etxean, tal, eta gaur egun, ja normalizatuago dago DJak genero asko nahasten. Eta zuk zen nahasten duzu gaur egun? Nahasten dut asko musika karibeña, afrikarrarekin, ezagutzen dugun urbanoarekin, eta elektroniko. Eta horiek dira nire lau eje printzipalak. Gaur imaginatu 2026an jotzen duzuna, agian 2019an jendeak luke hartuko hainbeste arrakastarekin edo hainbeste onarpenarekin? Agian hainbat tokitan bai. Baina beste tokitan ez. Osa, adibidez, daba, Donostin beti izan da super alternatiboa eta beti izan dira gauza horietara super irekiak. Orduan, horregatik jotzen nuen daba-daban 2020an eta orain ere jotzen dut. Baina agian beste toki batzuetan, publikoa ez dago hain irekia eta kostatzen zaie, baina nire sesioak dira super dantza egiteko. Eta musikazalea bazara egingo duzu dantza. Eta zure burua, saioa egin bitartean? Nola dago? Lasaia, mugitzen zara publikoarekin batera, tensionatuta zaude? Bai. Normalean sartzen naiz super lotxati. Eske, bakarrik ateratzen banaiz, kostatzen zait bizka bat publikoari begiratzea, baina gero urtekin kostatu zait gutxiago. Eta gero ja basartzen naiz eta oso ondo pasatzen dut. Bai. Egia esan musikarekin beti zakin niri burura etortzen zait,
zentzumen bat pizten duela, zentzumena, baina baita ere, hor dago gorputzarena, eta hor dago baita ere, zakit, gero ez da gehiago, iruditzen zait, efektu bisualak. Eta ez bakarrik efektu bisualak pantai eta gure estetika ere, bai ez? Zuk zaintzen duzu asko hau? Hombre, hartzen dut eskusa bezala. Gaur jotzen dut, gaur jartzen naiz especialmente divina. Hori da nire rituala, ez? Osea, gehienetan joaten naiz txandalez, eta oso eroso nagoelako txandalarekin, baina jotzen badut beti da eskusa, ez? Da ritual, bale, jartzen naiz polita eta gero, ja, nago super erosoago. Osea, egongo nintzen erosoa baita ere txandalarekin, baina ja que me pongo, ematen dut guztia, sabes? Bai, zure alde guztiak ez, azkenean bat eroso pasatzen eta bestea, bueno. Gainera niri ere gustatzen zait asko moda, orduan saiatzen naiz nire gustuarekin eta nire identitatearekin jantzea. Bueno, Sara, erakutsi diguzu pixka zure telebista, zure bafeak, zure atzen dago Maia. Bai. Zure jolasa. Bai. A ber, kontatu pixka bat honen historia. Bueno, justo mai hau ez zegoen, egin nuen nire lagun batekin, eta bere aitarekin lagundu zidatela, zeren nik esan nion, eske erosi nahi dut mai bat, nire lehenengo maila daukat han, gordeta, eta zen olako gauza bat, baina, klaro, hemen ikasten nuen, eta zitzaidan sartzen. Orduan, lagundu zidan, mai hau diseinatzen, eta etorri zen gero etxera dena jartzen, eta, bueno, le tengo bastante cariño. Oie, erakutsiko diogozu. Nahi duzu? Bai. Bale, nahi baduzue. Esaten digu baitak malko gehien dauzkanak, ez dituela beti zaure hilarrienak, hain sentibera cara. Lo compramos en Zara. Decídete man like, baina berari bai, no te lo vas a coger. Zuzurekin naiz, bazuzuna hartzen baina gertatzen da, ez da beti zuzena sentitzen duguna. Esan dizu behar bada, putzu arbiena, putzu bat da. Batzutan askotan gehiagitan oso maiz, zoritzen banan zuzurea naiz. Si no te dice nada, ahí no es. Si deja que te rayes, ahí no es. Si no se pone en duda, ahí no es. Si siempre fue tu culpa, es por ahí. Bueno, Sara, utzi dugu antxoain, non gaude orain? Orain Borlatan gaude. Zeba? Etorri gara Ainoarekin lan egitera, Ainoa da moda diseinatzailea, eta ari gara bere markaren lanzamendua prestatzen, eta, bueno, lan pixka bat egitera, etorri gara. Tokatzen da, Tokatzen da, bai. Ainoarekin batuko zara aritzeko modan. Hori, bueno, da disiplina artistika bat. Gero DJ munduan ere, gero ezta emakume gehiagorekin aritzen zara. Esan dezakegu igual, ez dakit profesioari dela feminizatzen dela baita esateko. Baina, bueno, nire galdera zen, gaur egun, ze izen eman ditzakezun, nori eman nahi zenioke oraipamena izateko DJ eta emakume aldi berean. Bale, begira azteko, senyoraren izena, berarekin hasi nintzen, hasi que bera lehenengoa. Gero daukagu baita ere Brava. Niri orain tortzen zait burura, Nisandaz ni Paskoaz jaialdia ez, urtarian egin zen Garazita Berdan. Oso ondo pasa genuen. Bai. Kriston festa montatu zuten, neskak. Bai. Ez, azkenean hori guztia esateko, ez dago aitzakirik ez gonbidatzeko DJ emakumeak, ez? Hori da, izan genuen kriston bronka, zeren, Santas Paskoaz jaialdia izan zen super lotxagarria bere programazioarekin, zeuden eskarik, eta, atera zen justo festa hau esateko, ez zaituztegu behar, egiten dugu gure movida bakarrik eta listo. Parean eseri zaidan eska horrek ez dakit berak daraman gertxea erantzin iola beste bati barrurantz begiratzen du berak leiotik halako kotxe horri baten maitatu zuen aspaldi kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen bihotzak sortu egin dio
Ana Sara, non gaude orain, hemen? Orain gaude Ainoaren tailerran, eta hemen egiten dugu normalean lan bilerak egin behar ditugunean eta hola, elkartzen gara hemen, bere tokian. Hori da, lehen aipatu duzun bezala ez, nolabait zuk bultzatzen eta lan egiten duzun hainbat proiektutan, ada proiektu bat, konta eguzu pixkat zertan datza proiektua. Berarekin nago bere diseinu proiektuan bere kudeatzen. Osea, behar dituen gauzak kudeatzen. Badakigu askotan proiektuak kostatzen direla asko bakarrik egiten eta laguntza behar duzula gauzak delegatzen eta hortan, eta hori egiten dugu elkarrekin askotan. Baina gero baita ere askotan egiten dugu elkar lan egin behar denean gaude elkarrekin. Eta nolatan zuk egin duzu match proiektuarekin? Zertan egin duzu, izan duzu konexio bat edo? Uste dut izan zela neska bat idatzi zidan argazki sesio bat egiteko eta Ainoa zen estilista sesio hortan. Eta harreman onarekin geratu ginen, eta niari nintzen proiektua sortzen eta hasi nintzen enkuesta bat egiten nire lagunei pasatzeko ea beharrak ikusteko edo tal, eta justo pasan nion enkuesta Ainoari zeren zen ezagutzen nuen pertsona bakarra modan, eta esan zidan, justo daukat proiektu hau buruan, ez bazaizu inporta geratzen gara, eta ni eze, niretzat kriston posa ematen dit gauza hontan egotea, orduan horrela hasi zen. Geratzen, gero ikusi genuen beharrak zituela eta nik lagundu ahal niola, orduan gaur egun. Uste dut aramagula ja urte bat ez lan egiten, urte erdi uste dut. Nahi patu dugu nola, zuk ere lantzen duzu, adibidez, setetan edo, estetika, ez, moda batez ere, orduan, etzenuke aukeratuko edo zein proiektu. Claro, hori beste gauza bat da. Osa, nik uste dut gainera Ainoarekin izan dela konexio asko. Gainera, bere proiektuan lan bere simbologia da 3 begiz sakabanututa, eta nik ez dakit zergatik, baina urte asko zegoen naiz bakarrik begiak marrazten, eta ezagutu nionean izan zen como, wow. Eta gainera ere, orain dela urte asko, lagun batekin egon nintzen saiatzen moda proiektu bat ateratzen, ere linea sosteniblearekin, eta saiatzen ditugun prendei beste bizitza bat ematen eta ez zen atera, baina orain Ainoarekin justo izan da eta oso pozik nago proiektu honekin. Interesgarria esaten duzuna simbologiaren inguruan, zure logelan zegoen liburu bat, hori egon ginen pixka kuskuseatzen, simbologia, simboloak eta ikurrak eta zuk honi ematen diozu garrantzi berezia. Bueno, ez da inbeste, liburu hori izan da pixkat kuriositateagatik, baina hasi nintzelako irakurtzen liburu bat non hitz egiten zuen ritualei buruz. Osa, nik erreflexionatzen dauzkat ritual asko, osa, lehen hitz egin dugu nire musika aukeraren prozesuari buruz, eta hori da ritual bat, nire egunerokoa baita ere sortu da ritual baten moduan, orduan horren inguruan sortu zen liburu hori irakurtzea. Eta esango zenuke hemen, elkartzen zaitenean Ainoarekin baukazue baita ere ritual bat? Bueno, eske Ainoaren mundua da ritual bat, osea, zuk ikusten duzunean, ja, dauka bere estiloa eta bere energia, da ritual bat ondo sentitzeko. Eta ondo nagola berarekin lan egiten eta oso gustora. Eta hori azkenean ritualen inguruan lortzen dut. Zeren bestela jartzen naizen modu automatiko eta galtzen naiz pizko bat, baina gogoratzen dudanean nagola proiektu politekin eta pertsona politekin, kriston energia ematen dit. Orduan esango zenuke zure agian ez dakite, zuzendu kertzen bali naiz, zure izaera dela gehiago galtzeko arriskuan edo beharko zenuke batzutan zakite normatiba bat edo
itzultzeko lurrera? Bueno, eske egiten duzunean lan asko proiektu desberdinekin, zaude como a la merced de otros, askotan. Orduan, niretzat ritual bat da musika ez uztea, eta pertson honekin eta proiektu politekin lan egitea. Bestela hartzen dituzu batzuetan proiektu batzuk por necesidad, que esaten duzu, eske, hartzen dut behar dudalako, baino ez da agian energia gehien ematen dizun gauza edo proiektua edo movida. Agian utziko zaituztegu lanean Ainoarekin, eta horrela kuskusiatuko dugu pixkat zer egiten duzuen. Venga, vale. Eta mi esker, Sara, irekitzeagatik zure etxeko ateak, eta ze ongi gurekin partekatzea. Eskerrik asko zuen. Hurbiltzeko gertu nagoenean hartzen ditezkua dirudi bat batean iberra mundu